Bueno, tamen amaitzeko azkenengo kasua. Kasu bietan zuzenak agertzen dira ekuazioak emon barik. Bai, emoten digute, beharrezkoa dana kalkulatzeko bakoitzaren ekuazioa. Vale? Lehenengoa, emoten digute bere malda, bi puntu, erren, beraz. Malda kalkulatuko dugu lehen, bi ken minus bat, eta sortzi ken bi behian. Hau da, bi ken minus bat iru, zati zei. Hau da, bat biren. Vale? Ikusten dugunez, eseren malda ere emondatotzen da, eta bakigu malda bardina dela. Beraz, zuzen biak izango dira, edo paraleloak, edo zuzen bardina. Vale? Bueno, orduan, zenengo dugu? Bakoitzaren ekuazioa idatzi, eta ea ekuazio bardina urteten dan. Edo, bai aldu egin, baten ekuazioa idatzi, eta bestearen puntu bat ekuazio horretan sartuta betetzen bada ekuazioa, horrek esan nahi dau, karo, zuzen baten puntu bat badago bestearen barruan, eta paralelak badira, derrigor zuzen osoa egon behar da barruan, edo zuzenak barrinak izango dira. Denaen, guk jarretuko du prozesua betiko moduan. Zein da lehenengoaren ekuazioa? R izango da I berdin, adibidez, lehenengo puntua, minus bat, gehi. Bat biren, biderek izken bi. Gogoratu hau, bider bi ingo dugula garatzeeko hause, beraz, minus bi, bi, berdin, minus bi, gehi, bat biren bider bi bat, gehi ekizken bi. Vale? Beraz, geratzen da, bi, berdin, minus bi, gehi ekizken bi, orduan da, bi I berdin ekizken lau, orduan I berdin bat biren ekizken bi, zati bi egiten badugu. Zerbaitik itxi dut hemen kasunetan ekuazio lanik? Fijatzen bazari, hemen emoten diguten datua, malda, eta beste puntu hau 0 minus bi denez, karo, 0 minus bi nun dago? 0, bat, hause puntua da. Hau da, minus bi da ordenatu jatorrian. Gogoratzen baduzue, n hori. Tarun, ekuazioa idatziko genuke, zelan? S izango da. I berdin, hemen ez da bardin ipintzen, hemen ipintzen da bi puntu, barkatu. I berdin, bat biren ekiz, eta ordenatu jatorrian minus bi denez, ken bi. Beraz, zuzen biak dauke ekuazio bardina. Beraz, zuzen bardina da. R eta S zuzen bardina dira.